Dan erderaz, lazoa sartu zinen. Erderaz, dan erderaz, hemen minizat dan erderaz. Den erderaz, den erderaz. Erderaz bai, den erderaz, den erderaz, den erderaz. Gure amamak eta ziten lore etzeki jeben. Erderaz eta dan erderaz, dan erderaz. Deguk erderaz ezkinekion, derderaz egin beharra gendoken. Da beti kastigatuta ote ginen. Belorik ote ginen. Euskaraz zike gendunen. Euskaraz ezin gendunen. Erderaz ezkinekion? Zigorture bai. Hor eskua jarri eta bornada. Bino horrek bino min gehiago ematen zigun tratuak. Oso tristia zen. Ezin zen uleko zuk ikasi, ezin esan, ezin in nahi zenuna, eta ze izango zatu eta kasera burra. Horrek ematen du, mino hundila emate zatu. La kasera. Zatio, la kasera, ordu nez duen usten euskera zitien. Ordu debekauta zeon euskera zitia. Eta nien izen tontana, gutxik uten izen bat tontana ez nintzen. Eta ez jakin bezer nekin da ezer, ale al peloton de los torpezatzeatzea guztien ninduen. Eugu maizu erderaldun, bai erderaz, eta bakin zeik ezkon guri. Euskia zentzun ezkero? Hori puntu, gure puntua zein izatezan, banku bat eta bestea puntu azkik imazon, batzatik azatzen. Ba, a ber, dos puntos adelantago, dos mesas, dos bankos, tres bankos, en primer banko, elke tenia aukera banku zeik ezen, puntua zein ogexan. Eta bak ez du zeiten zion? Bate ematen zion, anillo bat. Eta, arek egin berzun, beste bat, euskera zeiten, arrapatzen bali mazun, anillo guari eman. Eta, urrengoak besteai, urrengo besteai, hola. Eta, geho urrengo una eskola juten ginenen, a ber, tu haken lehaz dago el anillo, xango zion, behak emandakoari. Arek esaten zion, holakoi. Beste arek bestei, danagan pasautako guztien ordua, kastigua. Ezeren falta ikan zehazten batzen batzen duen, haiba, jarri hola eta arek euskeraz itzik ez duen aizeten. Hola jarri eta ZIA! Euskeraz itzik ez duen, maizu bakarra batuta. Zerbatu ZIA arregla gine. Eta erraza ginez. Eta euskera zein ezkero berba, belauniko. Bueno, nitxea beste iruero, egun guzti belauniko itxen gauen. Porque haitxak esaten asko nintzen itxeko erderaz da. Bai. Belauniko. O bestela bi plantxa, o bi burnizko plantxa bezala, o bi ladrilu jarri, eskutan da ordu bete nola euki, eta holako kastiguk izaten ziren orduan. Entenditzen hasi ginen da, algen duen bezala, paliza gartuta. Hori ba, joe. Erderaz ez dakigulego palizak. Gero, batxilera bukatu gero nean, gero jakin gero gure nartian dana, eta gero, oi, zu, zu, eurne, oi, Marinibes, ordu, Marinibes, zu euskalduna zea eta bai, eta zure bai, oi, nire bai, eta orduan, zazpi urte alkarrekin pasa, eta orduan konturatu ginen euskalduna zea, ez genuen, itz bat esaten. Gara jartan dan-dan-dana erderaz izan zen, izkutu nik bat jartzen. Gu launek esan izona da, gu alkarrekin jute ginen kuadrilan izketan kalen, ba, itxeken nun, euskeraz. Baina jartzen ginen tabernan, ja tabernan sartzen zinen, beste jende pila bat zen, eta erderaz. Ez que gure gara jartzen unitz bat entzuten, eh? Baina nero saba batek multak ere pagatu izan ditu. Euskeraz egitxite bati, bai, bai, bai. Jo, gure eta eta mai bai, hori bai, bai, hau haitzen nun, jo, gure eta zegan pena. Donosti jen bai joazte bilak, zendaginean amedikoen gana jonda. Eta euskeraz hitz egiten eizielako, izuna esaten dagoain, muta. Polizia sekretaz esaten zen, paisanos jantzia, uste benga komigo, katkataka. Multa, bai, bai, bai. Behin jugueño Pamplona, eskurtzi joa, eman gineo zen Pamplona, eskurtzi joa, azige euskeraz kantuen. Eita, dano deteniu eta, mojak eta dana deteniu, arrezki doz, eta txintik euskeraz. Eta niko atzereiz izeba bat, ze pasada eta behila zein nahuten, arrape, hindi amostu, euskera zitezunako.
autitzi norbait egaitu zion horako bat eta venga. Orduan gaina Franco garaien izenak nire izena ez da euskeraldune baino izen dana kanbio bintziun. Miren Zala, Maria eta Arantxa, gero ezir dana izena kanbio bintzituen. Ni Iñaki naiz, baina orduan kendin ziren Iñaki eta Inazi izan duen ez ne. Oain hamar urte bitartel, ofizialki Inazi izan duen ez ne. Bi laun bagozen behin, Donostian izan orduan. Bagozen bi laun izketan da. Jartzezaio bat aurrian da. Hobi gauzte, hable por favor en cristiano, zantzioten. En cristiano, somos cristianos, esan ginen. Pues hable en cristiano, pero si somos cristianos, hablamos en vasco, pero somos cristianos. Hable en cristiano, berzita, alde nien ginen. Asi ezke euskaldunak ez ginen izango cristianoak. Dotrinieta dan erderaz, eh? Deguk erderaz gaune. Guk etxin berba bat bete ontsi bestu etxen erderaz, eh? Eta baina orduen, euskeraz etxe barruen bakarrik, eh? Kanpuen erderaz enbi izan. Eta dana egite gendun erderaz. Eta bakarrikan egite gendun etxian, euskeraz amakin, eta kalian debekatu bat zegoen. Kalian debekatu bat zegoen euskeraz itxeitea. Eta gero etxea jundakoan, eh? Klaro, egun guzi jarderaz batzatzen gendun izketan, eta etxea jundak erderaz azte ginen, unien kontua. Egun guzi jarderaz, eta etxea jundak erderaz azte ginen, izketan, joizuz. Gue eta bakizu zesatez egun. Bera, hemendik kanpo etxean inportek frantzesez aitze bazatere. Baina hemen euskeraz. Ezatez egun, hemen euskeraz da. Kontuetu gabe azte ginen erderaz da, nahiko izate genuen. Izenta, opita, ujuiti hola nahiko izate genuen, baina egin zertako zen. Baina gu kontuetu gabe azte ginen erderaz.